hemen txen, Miramon gainean, da, ondo. Hemen pista erra, ikustuta baita. Bai, hori da. Ba, Martxan jarriko gara, ozten dugu? martxan, bai, lehen da bizio zagaiak estan behar dizkizu. Bai. Esne gaina, azalorea, odolkia eta gurina. Bai, Carlos, esan ditut ozagaiak eta martxan hasteko prest, ezta? Bai, nire zunen, hasiko Hori gara. da, nondik hasiko gara. Ba, jarriko dugu lehendabizi ura berotzen. Bai, hori da, bai. Tako dugu ura. Bai, bota lasai, hementxe, ezta? Hementxe bertan. Hori da, bai. Oso ondo. Hori da. Botako dugu ura eta gatza pixka botako dugu baita gero soso zateratzeko. Hori da, hombre, klaro. Bestela goixo goteko. Hori da. Eta baita jarriko dugu trapua. Bai, pixka bat. bai, laneako, ezta? Hori da. Eta azalorea hartu, eta pixka bat txikiko dugu, hau irakiten hasten den danean, botako dugu, eta horrela, azkarrago Hori da, bai. engo Eta jarriko diot igual tapa azkarro irakiteko eta listo. Bai, hori da. Pixka moztu, Holaxe, bai. bakoitzak etxean nahi duen bezala. Osea, nik moztutzen dut hemen nola, baina bueno, horrek ez du Bai. garrantzirik. Ez gero ingo dut birrindu, ezta? Hori da. Eta gero baita ere igual zati txikila bota ezkio, Hori bai da, arraxo, hemen kasu honetan dugu. arraxo egozten da eskarro, Hori da, eta gero birrintzeko ere, hobeto. hori da. Eta mintxe. Bueno, ja, prest dako. Gero bitarten jarriko dugu, Bai, hala, denbora pixkatako ahorratuko dugu, Hori bai. hemen esne gaia eta Bai. gurina irakiten. ordan hori ingo txikila hemen eta handik hemen. Vale, oso ondo. Listo. Ba, Aixo, listo, esne listo, gaina listo. jarriko dugu. Mintxe, horrela. Hori behin egozita dakaunien azalorea, horrekin bat egiteko, ezta? Hori da. Bai. Dena banatuko dugu, eta gero pasadoriakin, trituratuko dugu, Bai. pasatuko dugu, eta gatza bota. Bai, zutana pixkenak egin, bestela martxe ingo digu eta gurekin adioteko ikusleak, pixkanak ez dituko. Lasai. Aizu, eta Geratuko noletan dira. ingo duzu platera hau? Ba, jarriko dugu, osea, Ezan noletan ere ezan da zarrera bezala, bai. lehen da biziko platera. aperitibo bezala jartzen dugu. Aperitibo bai. bezala, hori da. Orain neguan jartzen dugu aperitibo hau jatetxean, ze udaran izaten dugu beste bat, pixka freskoago, eta orain ja hotza dagoela, pues, Bai. sartzerakoan eta lehenetiko sarrera, Bai. ez estomagoa pixka berotzeko, Hori eta da. tenplian jartzeko, Aklimatatzeko hori da, pixkat. pixka bat jartzen dugu, Hori da. aperitiboa pixka bat beroa, erreza jateko, Bai. eta bueno, nahiko gustagarria da jendeantzako, han jatetxean. Eta, bueno, gustatzen zaien bitarten hori hona da. Ze zarrera ona, ezta? Sartu jatetxean, eta eskatu zer nahi dezun, baina gero, Bai, ogila eta erari etortzen den bitartean, hori da. zatoztezuek aperitu Hau gehiago izaten da, ogia eta ematerakoan, gero guk eskatu dutena pixka bat itxuin barra, karo, Bai, zati. hori da. Han eiten deguna da, guk kamera eskatzen dute eta guk prestatu iken dugu jana. Bai. Orduan tarte hortan pixka bat denbora, pixka bat emateko, prestatzeko eta jendia ez itxoitzeko eta itxoera luzea izateko, Bai. guk egiten duguna da, pues, pixka bat aperitibo hau Hori da, atera. ze ondo. Eta bitartean ez du nabari, pues, denbora luzea da, Hori da. hasten zara zerbait jaten eta Bai. gustora egoteko Gustora, jendia, hori da. hasi lasai. Orduan hori, da nahiko erreza, etxean egin dezake noiz edozeinek, guk ni daukat odolki bat arrotzana, baina bueno, badago jendea gustatzen zaiona Tipulena, porruekin. Hoi da, orduan Hori da. bakoitzaia bere gustora Bai. egin dezake etxean. Baina bueno, egiten badu eta probatzen badu, ikusko du nola ateratzen zaion gauza bat nahiko desberdina, tontakerio da, zati ez dauken ezer misteriorik, baina jateko seguraski pues, gozoa, goxua eta etxean etxekoei aldatzeko pixka bat. Hori da. Beraz, adi egon, eta gure bai, ura martxan irakiten hasi da, Oso ondo. eta listo, hori, Ba, zertu botako behar diogu da. dana. Bai. Bueno, elkarrekin da lehendabiziko momentua, lehendabiziko platera, eta hasiera ona, harrera bezala, bai, neguko zarrera dalako odolkia eta hemen azalorearekin, eta gaurko eguraldiare hortarako prestatzen dalako, ezta? Bai, hori da. Hori da. Apropostak atotzaigu gaur. Hori da, gatoz eguraldi honetatikan, baina gaur tristi ez dakit nola ezan, zeharo desberdina. Eta trumoi giro honekin ez dakit, nola bukatuko dugu, baina bueno, hasiera ona, ezta? Bai, ona. Hori da. Hori da. Hau pixkat honela, hola xe bakarrekan, tapatuta, tapatu gabe. Tapatu hobeto, tapatuta. Bai. Bale, ba. Lehenako ere Edarki egingo ba, dut, hau egozten daun bitartean, ez antzazu, zure jatetxeko, ez dakite, digarrengo lehendabiziko belaunaldia zean, o nola zenekin familia arteko
girua badakit girua ezuela, zen egiten dute lana, hola Bai, gauza. gu etxe, gaude jatetxea nahiko handia da, eta orain dela 22 urte ireki genuen. Bai. Daukagu plaka bat, esaten duna, orain dela Plaka hausen? 22 urte, bai, hoi da. Ekainak... 1992. Hoi da, ekainak 11 ireki genuen, eta hortik aurrera, hortxe gabiltza, hasieran izan zen jatetxe lehen genukan borda zahar bat, borda zaharra ez, baina nahiko desberdina edo... Bai, baserria gehiago itxura ez. Eta orduan han genukan, han jarri genuen adiziko jatetxea, eta nahiko polita zeon, nahiko txarmangarria edo bintzat sartu eta nahiko gustora sartzekoa. Baina genukan historia pixka bat berritzeko ze kanpotikan eta ez zuen itxura jatetxekoana. Orduan egin genuen aldaketa bat. Eta aldaketan egiten, guain geratu da daukan itxura handiago eta pixka prestatuago eta... Bezura zaiai esplikatze, baina gero hementzen aldamenean argazkia jarriko ditugu. Oso ondo, gero eta bai, lehen nola zan, nola zan, horrela esplikatu ala, ikusten da nolako jatetxea ondila etxia, bea, ze ondila dan, eta dan ikusten dizut, bai gu, eta bai jatetxea. Edo non nahi badu ikusi, web horria de hor dago, bordajatetxea.com, eta sartu eta... Irubikoitza. Hori da, irubikoitza. Bai. Eta zein sartu eta ikusi. Bain, Facebooka da ebe, nahi baduna, nahi dunak... Aktibo da, kasu. Hori da, aktiboa do. Hortan nire arreba da ibiltzen dena, zen ni nahiz oso trebea. Horrena gaino mundutan, baina, bueno. Txeko lanak partitin berrizaten dira, ezta? Hori da. Jarki, begira. Altanto merdeu, bai, guandikan nik uste faltako zaila, bai. Hori da. Bai, zangatia, guandikan pixka bagor, baina, hau bere ala dagoina. Bai. Hori, bete arte berriro emango dio guztu, honi, pixka suabe. Eta igual ikusten dira naiz, hau neko azalore daukagu eta pixkate gurina esnegai gina pixka gehiagotako diogu. Gero, borrela, hobeto. Bai, ze kantitatea, horrezetan ondo dago jarria, baina ikusi pixka gutxiago eta dio por si kaso, baina nik uste hau bar izango dugula. Hori da, orduan bere alagatoz, hau egozten danean, hemen txengia. Nik uste behin inagongo dela. Listo? Bale, ba. Hori. Bai. Bueno, azalore egozten egia, eta hemen ez ditugu bizilagunak ez goien da ez behian, baina usaila, seguru, Donosti guztiak ez dakit, baina norbait enteratu dela gu gaur txorienen, azalore egozten egiala, ez da? Seguro, baina nire zaiak piztena botatzen da. Bai. Ez dakit, ezaten due badaudela, gila bota, eta olako gauzak ospina bota ezkio, ez menda jakiten azalore egozten egizela etxian. Nik ez dezinizten. Beti jakiten dut, ingurukoak honeu, egozten baldin badek, ez da? Nik ez dakit sekula hola ikibizter, baina nik ez dakit bintzate ino trukorik azalorak ez usai botatzeko. Norbait baldi badaka truko bat, abisa. Eta beste egun batien moldatzen gehan, eta ez degun somatzen, usailik, ez da? Bai, denentzako de eharra izango zen. Hori da. Gio jatuko goxua, baina? Bai. Listo, beste pausua, bai. Bai, ingo dugu uraken du. Hori da. Gero, lagunduko gara koiarakin, pixka bat. Bai. Honera. Hortan, bale, ez negainak indatan azuzenien hortxe, berrinduko zu. Hori da. Jartu da. Ondo, hola, hau atzea, hori da. Karrenik endikatzea. Eta bai, honi mango diogu irakin txiki bat. Bale, hola pixka lagundu, eta ja zuzenien zea turmiza sartu, ez da? Hori da. Hartu da, Oso, ondo. Horexean. Zua itzalita, ez da? Bai, eman gezu pixka bat. Pixka eman diot, Hasi da irakikin pixka bat. Bale, ba. Bana, sabore pixka bat hartzeko. Bai, listo, eman diot, Txuko dugu, baina momentu bat. Ez, hau eskarra da, Bai. Bai, zuzu hartu orduko, eta botei eman orduko, zua martxan. Velocidadea. Bai, induzion, hori da, induzioa. Azkarra. Oso. Usten zu azkenean krema bat bezala geratzen da. Bai. Eta beti probatu ingo dugu baita pixka bat, aber. Bai, utxare bat ateko duzut. Ba, listo. Kendu. Oso. Listo. Ez du nahi, hori bai. Pixka probatuko dugu. Gaztez. Eta ondo dola nik uste.
nik uste perfecto daukagula. Bai, Eta hau gero iragazita hola berriz pasatzen duzu? Bai, pasa ingo dugu. Bai, nahi alduzu meni pasa. Lehenoko tokira bertan. Hori da, bale. Hori da, bai, beste tekstura bat emateko, ez da? Hori da, pixka bat bai. beti geratzen da 0-0 orduan. Bai, hola, perfecto iteko aldea. Hori da. Gero, ezke gatzeko inor grumorik edo dukanik edo goxo-goxoak eta krema da bezala. Bai, fin-fina. Hori da. Orduan, pixka pasako dugu horrela. Bai. Zondo, hau izaten da lehen da biziko eguna martxa hartu bitartian horrela, Baina, bueno, listo, zuk soltura da, kaso. Hori da. Neiz behiti indizu behitare beste programaren bat eta hola? Ez, Sekula, ez dela programarik egin, baina, bueno, azken finean nire lan hau da, eta, ez, egin beharko duguna da, han edo hemen, berdin-berdina. Berdin egin, da, listo, hori da, natural, ez da? Hori da. Horretziko dugu horrela, eta listo. Primero, hau ja prest dokagu. Prest. Ba, mintxen adibidez, hori da. Listo. Salsa prest, baino, gero odolkia? Odolkia, egin beharko dugu. Hau, labea sartuko dugu. Labea sartu? 10 minuto. Ta hon bezala xin honela? Bai, horrela bertan, bai. 10 minuto emango dizko labian? Horrela. Hori da, bai. 10 minuto. Behotuko zaurko zaila bine fen, Bai. Txure harra doka. Bai. Hola, xan. Ointxe. Oso ondo. Basta. Listo, bale ba. Ointxe hartuko dugu, moztuko dugu. Kala, pixka bat. Bai. Oin, berriz ziduratu ingo dugu. Bai. Beroa dago. Hau, holaxe bertan jateko gozo-gozoa. Arrozen esan duzu ekarri dizule, ezta? Bai. Ikusten hemen pixkat. Arrotza eta berdura pixka baita baduke. Eta hau, desberdin egiteko egiten duguna etxean da, krema bat bezala. Orduan, botako diogu ur pixka bat, bezala sole horra da. Bai, laguntzeko birrintzeko orduan da hola pixka, ezta? Hori da. Eta berriro birrindengo dugu. Hori da. Odolkia balin bada, harinagoa orduan ez da behar, baino arrotzana beti de zailagoa da, eta lehorragoa da. Lehorragoa da, pixka lagundu bertzaio. Hoi da. Eta lagunduko diogu pixkat, ondo. Bai. Eta nola gero pasako dugu, ez da beharra zala kentzea. Bestela, bilanengo genituzke, dana zikindu. Hori da. Eta horrela, hobeto geratuko zaigu, berdin-berdina. Bueno. Nik uste... Listo. Listo, hola. Bai. Tea, bai, soltatu horrela. Bai. Arki. Hain bat dugu, nikatea. Fregadero, utziko dugu, gero garbitzeko. Bai, gero garbitzeko dugu, bai. Oso ondo. Darren berriro, pasako dugu, oinera batekin. Bai, azala kentzeko, hori da? Hori da, azala eta... Gero fin-fina galditzeko baita, postura aldetikan. Hori da. Berriro pasako dugu. Eta, hau behar du horrela, egiten badugu finago, ingo zaigu nastu azaloren kremarekin. Hori da, zuna dizu bi geruza desberdin, ez da? Geruza txurila eta gero... Hori da. Eta gero jaterakoan egin behar da dana nastu. Zati, horrela izaten da goxua. Zati, jaten azaloren krema goxua dago, hau goxua dago. Baina bian nastuta, ikusiko zuen nola gero dagoen goxua gogoen. Bai, desberdin, sapore bat bestearekin komplementatu egiten da, eta orduan, ondo. Hori da. Hau etxien adibidez termomis eukizkio termomisien sartu, eta... Hori da. Bai, ongo etxeko handriak asko duka, Hori da. Etxe gehien... Etxe askotan? Bai, etxe askotan, bai. Gero eta gero gehiago, eta nola makina oso ona dan, jendeak, claro, dano egusten zeigu gauzonak. Bai, behin puntu hartu ezkeo, berak ere gauzazko egiten ditu, ez da? Hoi da. Hau menditzeko dugu, gero garbitzeko dana. Eta orain, ja, prest daukagu hau krema, eta azalore krema. Hori da. Orain hemen orkestu egin dugu, ez da? Hori da. Katilu txiki bat hartu dugu zergatik, berak esan durako, hau opari bezala,
bertakun eta aperitibo bezala ateatzen dalako. Hori da. Etxien adibidez, claro, aperitibua etxekoei, igandi barin bada bai, baina bestela jatordu bezala lehen da biziko platera, katillo ondillo jarri, gehiago bete eta listo. Hori da. Horako lan hartu ezkeo. Gauza da, hori, katillo baso jiki bat jartzen dugu, eta hasiera. Hasiera, Bestela gero jentzen duzu gozia baita, gero urrenguna jartzeko. Hori da. Baina behar dana da pixkat zabaltzea, apetitua zabaltzea. Orduan jarriko dugu pixka bat hemendikan, eta botako dugu pixka bat, ez dugu behar dana botatzea, bestela gehiegi izango zen. Tapatuko zuen azalorean zaporea, orduan behar duguna bia komplementatzea, hori. Azalorea eta odolkia. Eta jarriko olexen, eta honek ez dauke misterio gehiago. Eta gero hemen onduan daukaguna arroza da. Arroza? Bai. Baina arroza, zukin da etxian? Bai, hau etxian ikin dugu. Hau da, masa bat egiten dena arrotza asko gozi, pasatu egosketaz, eta gero birrindu, gero egiten da lehortu, zabal-zabala. Zabal-zabala, plaka bat bezala, hola? Hori da. Geruza handi bat jarri, eta lehortu. Eta lehortu nola, labian? 45 gradotara, desideratadora baten, edo bestela 45 gu daukagu platerak eta berotzeko toki bat, eta han sartzen dugu 45 gradotara, 12 bat ordu gutxi gara bera. Eta gero behin atea, eta txikitu, eta listo, pototan sartu, eta egunetako, baina gero inbartu fregitu baita. Fregitu baita. Bai, inbartu poskatu, eta gero fregitu. Frigituta. Hori da, oliotan botata. Bestela kolorik ez du hartu, frigituta bali bado, baina kolorea txuri hartzen du, ez da osko. Baita ere igual ekilore oliotan, ez da? Oliba oliotan, ala ekilore... Ekilore, bai. Zati oliba olioak igual sapore emango zion. Gehiago ematen eta kasu honetan igual kolori ere bai, ez da? Hoi da. Arki ba, orduan gainetikan, nahi bota berdiot. Zune, ezun bertan. Bota baino lehen, gure xefaren azken ukituak esan, eta berehala daztatuko dut. Ura irakin, gatza bota, eta bertan azalorea egozi. Esne gaina gurinarekin berotu. Azalore egoziak gehitu, birrindu eta iragazi. Odolkia labean berotu, ura gehitu, birrindu eta iragazi. Bi osagaiak aurkeztu eta arroza frigituarekin apaindu.